modulo hauek txiringailua deitzen direla, txiringito mugikor bat direla auzoan zehar kalean jarduera kulturalak egiteko. Ilabete batzuk pasaitugu hauek egiten, eraikitzen eta diseinatzen, egiako pertsona eta kolektibo ezberdine, emetxeako kolektiboko kide batzuk eta tabakalerako kideak. Eta, bueno, hor dituzue atzean azalpenak nola montatu behar den eta nola funtzionatzen duen. Eta helburua da, denon eskura egotea, nahi dugun gauza guztiak egiteko erabiltzea. Eta, bueno, oraingoz balio izan du pintxo lehiaketaren ospakizun hau egiteko, baina beste batzutan izan daiteke antzerki bat egiteko, tailer batzuk, edo karaoke bat, edo voleibol txapelketa.